perduta, jara ez gaude bentututa. Interazorismoa, eta delitua, delitu gure bihot eta paden elismo. Kultza, kaze, autatu lakuntza, azterukerira, ikerri mundura. Barakaldotik gatoz. Gorka eta Eneko EH2000 gara, eta Maria Laize, AKA Laize, eta, bueno, Barakaldoko gazte raperoak gara. Alea, barnea, otxuan, nabuzi, edu gara, partiak itzali, besoan, gora, izarrekin bat, gazterian nahiago du, gero gaurko kontzertuan, soinu ekipoaren aldetik, nire ustez oso ondo, lekua be oso ondo, baina gian, egoera pizka bat arraroa zen, baina bueno, nahiko gustura. Zu, Maria? Bai, oso gustura egon gara, giroa oso ondo egon da, osea, gustura total. Ni ere esan duten bezala, ba oso gustura ere, oso giro ona, oso ondo pasatu dugu estenatuki gainean, soinua ere ona, así que ondo. Zaten garenetik eguzkia joan arte, egunero borrokatzen eraikitzen gure bide. Zormena dara nabeza, metak indarra, pausos, pausos, zorua ikara. Non hor gure eskubideak, non gure haotza, gure sentimentua, produktua zuen atzokan, baina ez gaude zalgai hau eta gure joku, alta gazte, alta gure ordu. Barakaldon jotzea, etxean jotzea, beti da ore bat guretzat delako gure sorlekua eta hasi ginen herria. Hori da, ozea, gure herria izan da, ozea, jende ezagunak egotean, apoiatzen eta hori oso ondo. Ozea, oso gustara egon gara. Azkenian, beti herrian jotzea ore bat izango da, da herrian daukasun lagunak edo han ikustea, ba, benetan da, ez da, oso ondo pasatzen duzu, ez da beste leku batean jotzea, zure herria baizik. Rapa egiten dugunez, ba ez daukago oso zaila, ze azkenean behar dugu ordenagailu bat, eta ensaiatu dugu zen lekutan, baina egia da talde handiek, bateria eta holakoak daukatenak, ez daukatela leku askorik ensaiatzeko, bilatu behar dute bizitzaiek edo ensaiatu etxean edo dena delakoa. Bueno, nire ustez, egoera gaur egun pizka bat kaskarra da, Barakaldo milaka talde daude, bueno, milaka eundaka talde daude, eta askok ez daukate baliabide handiak haien musika kaleratzeko edo, eta gaur egungo sozietatean gertatzen dena da talde txikiak edo musika ezberdina egiten duten taldeak ez daukatela kalera ateratzeko edo onerako kontzertu batean egoteko aukera. Zuren oroimena beti izango da gure eredu, beti kolpe garaipenaren gertu. Ez nartuko bagina denek usiko genuke, baina nahiago dugu lo beste hainbat urte. Ez nartu altzatu, geroari begiratu, amezu bai, baina geroznatu. Atera karela, lehortu malkoak, apurtu kaiola, aztindu egoa. Alternatiba batzu daukagu gure herrian, gartetzea adibidez, ala zipo.